Esan diot, aski aurretik negarrez ez jartzeko eta hortxe azkate malkuak. Bueno, guardion, zanoi, eta ezer baino lehen, bihotz-bihotzez, eskerrak eman nahi dizkizuet, berriro ere, guregan, Bildurengan, konfiantza jarri dezuen herritarroi. Eskerrak eman nahi dizkiet ere nola ez, udal hauteskunde hauetan ere beste autu politikoen alde egin duten herritarrei. Eskerrik asko gaur ona etorri zaretenei, inguruan ditugun familiakoei eta lagunei, zuen babesa, laguntza eta konplizitateri gabe, nekez egongo ginatekelako gaur hemen eseritan. Eta nola ez, eskerrik asko ere hemen zaudeten zinegotzi guztiei, herri honen alde hartutako konpromisoarengatik. Eta behin baino gehiagotan esan dut, niretzat ohorea da Xabiren eskutik lekuko hartzea. Eskerrik asko zuri ere, Xabi, Usurbilen eta Usurbildarren alde zure honen eman dezulako. Izan ere, benetan, zinez, bai ez da dezaket, hala jardun duela Xabik. Siglak alde batera utzi eta pertsonen arteko tratua zaintzen. Eta beti, herri interesei begira. Usurbildarren eta Usurbilen interesei begira, fin eta nekaezin. Eta gaur ere, gogoan ditut, aurrez aurki honetan pasatu diren alkateak ere, handia izan baita haiek ere egin duten lana. Ikusi dezuenez, Usurbilen ez dugu aginte makilarik. Xabik oso ondo aipatu duen bezala, gure aginte ikurra zumezko uztaia da. Uztai gixan bildutako zume luxeska bat muturrak metalez babestuak dituena. Eta nire ustez ere, zumezko uztai honek erakusten du agintea nolakoa izan behar duen. Apala eta malgua, baina alde berean sendoa eta tinkoa, zumea bezala. Eta esango nuke ezaugarri horiek bat datozela gure izateko eta jarduteko moduekin. Legealdi berri hastera doa, eta gu bokazio horrekin gatoz lanera. Apaltasunez, malgutasunez, baina aldi berean sendotasunez. Zeregin eta ardura berri honi heldu aurretik, Joseba Sarrionaindiaren Lapurbanden etika ala politika liburua irakurtzen nabil egunotan. Eta zinez, ikasbide ederra izaten ari da. Berban dana magistrala. Liburua irakurtzen izan dut Miguel de Cervantesen Atxotitzaren berri. Oinazera joan nahi eta Gamugara heldu garena delakoa. Izan ere, banderizo herria da gurea, eta euskaldunok bandokide sendunak. Sarrik bi aukera baino ez ditu, ez daudela dio. Lapurbanden etikaren partaide bilakatzea, ala politika egitea. Dilema gaitza, nunbait. Politika egiteko ezintasunaz mintzo da, baina aldi berean politika egiteko obligazioaz. Hori bai, politika beste gisa batera orratzeko deia egiten du. Lapurbanden etika gogaide izatetik urrun. Kultura politiko berri bat sortu ezean, patos politikoak ez du etorkizunik, ez izaterik. Urkoaren ideien errespeturako lekurik izan ezean, gure burua dugu lehen etxaia. Errepublika sanoena eratuta ere, urkoarekiko errespeturik ezean, politikak ez du izaterik. Eta hain zuzen, horixe da nire asmoa. Herritarrek udalak kudeatzeko ardura berriro ere Bilduren eskuntzi badute ere, Usurbil ez da Bildu. Udalbatza honek erakusten duen bezala. Gutasuna aniztu beharraz dihardu Sarrik. Eta gure herria, eta nik ere ala pentsatzen dut, gure herria anitza baita, sentimendu politikoz anitza. Eta ondorioz, komunitateen arteko sareak josi behar ditugu komunitate bat eta bakarra eraikitzeko. Gu anitza, Sarrik dioen bezala, baina bakarra. Eta horretarako ezinbestekoak ditugu ezberdinen arteko akordioak, adostasunak, elkarguneak edo aliantzak. Interes alderdikoiak baztertu eta herri interesei begira aritzeko deia. Egin nahi dizuet nik gaurkoan.
Elkarlanaren bidetik aritu nahi dugu behintzat EH Bilduko ordezkariok, eta EH Bildu prest dago lankidetza horretan aritzeko, elkarri begiratuz, elkarri entzunez, hitz eginez, eztabaidatuz, errespetuz, elkarbizitzan sakonduz, etengabe aliantzak eta adostasunak eraikiz, eta inor bazterrean utzi gabe. Izan ere, usurbil guztiona da eta guztiontzat izan behar du. Politika egitea beraz, gure obligazioa. Politika askatasunerako tresna gisa eta herritarren arazoak eta bizikalitatea konpontzeko tresna bezala. Egunotan egia esan politikak bere aurpegirik makurrena erakutsi du. Merkadeo hutsean aritu dira bulego politikoak. Eta ondorioz, batzuentzat ustelduta dago politika. Lapurroan den esku dago politika. Eta hain zuzen, horregatik egiten dut nik gaur politikaren aldeko aldarria. Zenbat eta ustelago izan politika, orduan eta beharrezkoagoa baita politika. Politika herrigintza gisa ulertua. Izan ere, guk politika diogunean herrigintza diogu. Bere burua eraikitzen duen herri bat, herritarrak ezinbesteko eragile dituen herri bat. Langintza kolektiboa, komunitarioa, bakoitzak alduen neurrian. Beste gizarte eredu bat eraikitzeko ahala, ilusioa, komunitatearekiko konpromisoa, nahitaezkoa, irekia. Behar kolektiboak pertsonaren gainetik jartzen dituena. Auzo eta herriak bizirik mantentzen dituen ekimena. Pertenentzia sentimentua indartuz. Sortzailea, ekintzailea, kohesionatzailea, motibagarria. Eta zergaitik ez, maitasuna oinarrian duena. Eta udala eta herriko plaza txanponberaren bi alde direla ez dut dudarik. Herrigintzaren bi aurpegiak dira. Eta ezinbestean herriak eta udalak eskutik jardun behar dute. Malgutasunez, bidaide izan. Eta horregatik eskua luzatzen dizuet gaur. Niretzat erreferente historiko bat da Rosa Luxemburg, borrokalari iraultzailea eta feminista. Eta duela mende bat inguru esan zuen, por un mundo donde seamos socialmente iguales, humanamente diferentes y totalmente libres. Helburu hori geure eginez, sendotasunez eta tinkotasunez jarraituko dugu. Beti gora, usurbildik Euskal Herriaren norabidean. Burujabetza lan zen. Gure herria euskaldun zen. Bizikidetzan sakonduz, euskal preso eta ieslari guztiak etxerako bidean jartzen. Justizia soziala borrokatzen, herritar guztiek bizitza duina izan dezaten. Eta hori guztia, begirada amorez egin nahi dugu. Feminismotik une oro edanez. Ardura honi diodan errespetutik, konpromisoa eta ilusioa eta gogoa baditugu. Gure honena ematera gatoz, eskerrik asko Usurbil eta aurrera.